Urduri bai, urduri bai. Urduri gaude. Ni urduri nago, bai, oso nervioso nago. Bai, benetan. Euskeraz, gure hizkuntza mantenu behar da. Horretara gotorri gara. Beti ikasten, poliki eta beti ikasten gai. Bai, porque es un jaio zinean, Mariano? Ni Cadiz. Cadizen. Bai, Cadizano naiz. Horta, claro. Eta orain dela gutxi gora bera 20 urte hemen Euskal Herrian nago, eta beti hasieratik ikasten, baina oso poliki beti. Oso poliki, baina hor, ez? Baina beti, bai. Lehen gaztean nintzanean euskaraz da ez genduen egiten. Eta bizkat galduta zenuen, ez? Euskeria galduta zenuen. Horregaitik gana apuntatu naiz ikastolara. Arrotasuna, kriston arrotasuna, bai, posa sartu zai barrutigan eta arrotasuna. Bai, jendia ikustia, Zeibarren nao, ni euskaldun zarra naiz. Eta lanarako nau ateratzen perfil linguistikoa. Eta, bueno, sartu naiz euskaltegiko munduan eta gustora. Bai, garrantzitsua dira, bai herriarentzat eta bai guretzako. Gure nortasunarentzako eta euskara finkatzeko kalian eta jendiari animatzeko baita ere. Zaila da esaten dute, baina, bueno, pizkanaka, hizkuntza aurrera doia hizkuntza. Hunkigarria izan da guretako dana hainbeste ordu sartu da hainbeste ondo pasa jende artean. Gure taldea oso jatorra da. Guretzat erronka bada, hori lortzea eta alda kalian zerbait, norbaitekin hitz egitea eta olako gauzak, ez? Mugimentua importantea da, gero gure hizkuntza da egiteko. Da holan lasaiagoa da, ala errezagoa da egitea. Bestelan, hemen Eibarren isa ez dugu entzutzen euskeraz. Entzutzen dugu, pizkaka, baina tantaka. Eta olako ekintzetan jendeak ausartzen da, partizipatzen da gehiago eta, bai. Txipristina behar diak. Txipristina behar diak.